Da zi gozoa beti da sentipena, ze guk azkenean hemen gaude gure kirolariei bermea erakusteko, gure kirolariak lagundu egiten ditugu bere ibilbidean, baina argi dagoena da, gustatuko litzaigukena da gure kolorekin egitea eta ez Espainia, Frantzia edo bestelako selekzio batzuekin. Ametsa ez dugu galdu behar, baina urratxez urratx joan behar dugu. Lehenik eta behin lortu behar dugu gure selekzioen ofizialtasuna nazioarteko federazioetan, eta horrek agian gure izena ere pixkat leku hobeagoan jarriko du, eta zergatik ez, egunen baten amestu, koik ere aldatuko dituela bere estatutuak eta nazio gabeko estatuek ere parte hartuko dugula gure kirolariekin. Gainera maila badaukagu, azpiegitura badauzkagu, daukagu dana, bakarri falta da baimen hori ematea, baina gu jarraituko dugu irmo eta tinko hori lortu nahian. Bueno, nik hiru dominetan edo hiru domina eta diplomatan jarri duten ere ametsa, eta zerratik ez jarraitu dezagun gozatzen gure kirolariekin.